Egunon jainkoak, ongi etorri ikusentzule maiteok, egi bidean atsegin atsekaben artean gabiltzala, Jesusi jarraitu nahi diogu, Turseko San Martinek egin zuen moduan. Azaroaren 11an Gotzain Santuaren heriotzaren urteurrena ospatzen dugu. Bere biografo zaharrak, Sulpicio Severok, kontakizun entzungarriak idatzi zizkigun. Nik aipamen batzuk egingo dizkizuet. Lehena, Martin bere komentua zela, Turseko gotzaina hil zen. Hango kristauak batzekiten nolakoa zen Martin eta aitzakia aurkitu zuten eurokin eramateko. Emaztea hiltzorian zela eta senarrak Martinen oinetan auspesturik arren eta arren esaten zion gaixoaren gana joateko. Errukia jota abian jarri zen. Gizatalde handia irten zitzaion bidera, eta Tours hirira heldu eta katedralera bidean herriak ahots batez. Martin gure gotzaina. Inguruko apezpikuak ere antxe ziren gotzainaren hiletara etorrita. Kostata, kristauek eta apaizek lortu zuten gotzainaren horitzia. Ta jarraian Martin Turseko apezpiku sagaratu zuten. Uztailaren 4 zen. Horregatik egiten dira San Martin festak ere, uztailaren hasierako asteburuetan herri askotan. Beste anekdota bat, Martinen komentuan bazen Brizio izenekoa. Luzaro egon zen zalatan, Martinek noiz utzegingo. Elkartekuek ohartarazi eta Martinek, Kristok Judas jasan behar izan zuen. Ez dut nik Brizio gisajua honez eramango. Benedikto XVI Deus Caritases enziklikan onela dio, San Martinek karitatea modu eredugarrian bizi izan zuen. Martin Turskoa datorkit bereziki gogora lehenik soldadu eta gero monje eta apezpiku izan zana. Ia ikono baten antzera erakusten digu karitatearen banakako testigarantzan balio berdingabea. Amiensko ateetan txiro batekin partekatu zuen bere soingainekoa. Gauean, Jesus bera agertu zitzaion ametzetan soingaineko arekin jantzita. Evangelioko haiek betiko balioa dutela berretziz. Bilutzikenengoen eta jantzi egin induzuen. Nire zeniderik txikien hauetako edozeini egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Baina maitasunaren zenbat testigantza gehiago aipa daitezkeen Elizaren historian. Asisko Frantzisko, Juan Jainkoarena, Camilo Lerizkoa, Vicente Paulekoa, Luisa de Marillak, Juan Bosco, Teresa Kalkutakoa, oraindik ere gizarteko karitatearen eredu bikainak dira. Santuak, egiazko argi emaileak dira historian fede, itxaropen eta maitasun gizon emakumeak direlako. Agian bat konturatu daiteke, Martin ikusita zein motel da bilen, jantzi asko eta hobeak edukiarren, ez diola inori laguntzen. Errukarrien itxaropenak ezin du utzegin, azpimarratzen digu orain Frantzisko aita santuak behartzuen aldeko jardunaldian proposatzean. Aita santuak ez digu poltsiko arindu nahi, adimena ireki baino. Uler dezagun, zein latza den munduko gizon emakume askoren bizi egoera. Berak ikuspegi zabalakoa du, Afrika, India eta Latinoamerikaraino. Han ezberdintasunak biderkatu egiten dira, eta zenbakiek oso erraz eskuta dezakete realitatea, giza egoera gordinak izan arren. Adibide batzuk proposatzen dizkizuet. Gure, nire udalerri batetan, barne produktu gordina, 43%koa baldin bada, garbi dago soldata altuak, baino soldata txikiak ugariagoak direla, eta pertsona eta familia asko ibiliko direla oinarriko soldataz, edo gutxieneko pentsioaz, edo gizarte zerbitzuen ekarpeni esker. Ezberdintasun hori nabari egiten da gure herri eta auzoetan, baita Elizan ere. Beste bat, gure artean lanpostu batetan 1.200 euroko soldata ordaintzen diote ondo prestatuko gazte bati. Baina enpresa berak, lanpostu berdintsuagatik, baina Afrikan orain, 180 euroki gaztearen prestakuntza
unibertsitate mailakoa izan da ere. Nola eutzi horri? Afrikako herrietan pilatutako gabezia, ustelkeria eta agintekeriengatik gazte kualifikatuen artean 10-tik 8 irtetea nahi du. Eta herri batik entzin badiozu jende prestatu eta gaztea, nekez egingo du aurrera. Kristau batek, evangelioa aintzat harturik ezin du zapuztu egoera penagarrian dagoen pobrea, etorkina zein bertakoa izan. Itxaropena berreskuratzea, kristau oinarrizko eginkizuna da. Behartsua ez da esklaboa, naiz eta gozerik izan eta patrimoniorik ez eduki. Munduko ekonomia gaiztotua da, eta herri asko desitxuraturik bizi da. Drogen eta armen negozio berriz emankorrak dira. Txiroa gaur gaixotzen bada, orduan bai errukarri. Isilduko naiz behingoz. Behartzuen aldeko erretolikaz ez baidu ez lanik, ez etzerik, ez goxotasunik eskaintzen. Jainkoa dugu behartzuen babesle eta itxaropenaren berritzailea. 9. salmoak honela dio. Ez, jainkoak ez du ahazten behartzua. Errukarrien itxaropenak ezin du utz egin. Ikusten dituzu bai, neketan aigabeak eta zeure gain hartzen. Zuregan uste du gisagaixuak bere zoria, zuzaitu mezurtzak laguntzaile. Salmogilearen hitzek gaurkotasun ikaragarria dute. Ikusentzuleok, ononak izan zaite. Salmogilearen hitzek gaurkotasun ikaragarria dute. Ikusentzuleok, ononak izan zaite. Ikusi arte, aio.